Kaixo, ni Katxalina. Durango batxillergo eszeniko inoan, teoria maitxu hostin dantzertiko sarbide frogak egin itxun. Dantzerti arte dramatiko eta dantzan goi eskola bat da, graduk di. Eta, paize bez aurten amintxena, hoxe ikasten, eta superpozik, dana superinteresanti da, irakaslipe oso interesantik, gauza asko dakixen jenti da, eta igerritzen da, eta benetan oso gustora. Nahitzuet esan bebai, animetako batxillergo eszeniko eitxa guztetan batzue, ze benetan oso interesanti da, eta pentsau baino salida geixa daukez. Osea, hoxe, danoi animeta zaitxuet, ze behitxu nik nun amaitxueten, baina nire mogun beste leko batzutan amaitxu zenkie, eta hoxe, dana oso interesanti da. Kaixo, ni Marintxa Ustinaz, 18 urte deketaz, eta jo berba Durango PHI-ko ikasle moduen. 2023-2025 urtien artien egonitzen arte eszenikoko batxillergo egiten, eta, hoi momentuen nau Burgosen, Ana Laguna kontserbatorioen ataraten dantza garaikideko gradu profesionala. Eta, erakutzen gotzuet apur bat zelan duen gauzie. Kaixo, Nina Azgarazi Dirretegi, eta nabilik ezten Durango BH Institutuan, arte eszenikotako modalitatea, eta txikitatik betidan ikusta bizen jate juti antzerkira, eta hori dela eta gustako jaten asko horregaz lotutako zozeritien nagusitan, eta hemendik nahi dut heldu antzerki eskolara, eta antzerkia gaztutako bideo bat. Kaixo, Izar Arriaga naiz, eta Durango BHI-ko institutuan ikasten dut, arte eszenikoko modalitatean. Modalitatea aukeratu dut, antzerkia eta zinea betidanik gustatu izan zaidalako, eta hemendik urteneran gustatuko litzaidake dantzertin ikasketak egin eta aktore munduan murgildu. Kaixo, ni Brindi Montecinos naiz, Durango BHI-ko ikaslea eta arte eszenikoko modalitatean ikasten dut. Nik aukeratu dut modalitatea hau azken finean musika asko maite dudalako, eta gainera gero etorkizunean abeslaria izatea gustoko litzaidake. Apa, ni Malen Moianaz, eta Durango BHI-n ikasteot, arte eszenikoetako modalitatien. Eta, txiki-txikitatik gustatu izan jate abesti eta antzestie. Eta, etorkizunera begira, antzerki eskolan sartzi gustatuko jate. Apa, Malena, aurten arte eszenikotako modalitatea, baina, matea zeitxeot, gero ez dakiterako ondino oso ondo zerrein. Baina, nire aukeren hartin ziko eta filodaz, eta bestalde dantzertiko probapein gotxuaz. Kaixo, ni Gabe Azula naiz, eta arte eszenikotako modalitatea egiten dut. Modalitatea aukeratu nuen gauza praktikoak egitea gustatzen zaidalako, eta batxe amaituta bero lehen hezkuntzak nahi dut. Kaixo, ni Edorri Katarain naiz, eta, hasieran ineban lehenengo batxillergoa arte plastikoetako batxillergoa, baina azkenin aldatu nintzen bigarren batxillerko zen nahi dut aktorea izan, eta gero egin dut antzerki ikasketak.